Gabon, eta ongi etorri, ez dakit nola daitu, poesia eta gastronomia ekitalira. Hemen guk daukagu gaur bi izar. Alde batetik daukagu nire Nagurmeade, gure literatura sari nazionala jaso duena aurten, eta beste bere ondoan daukagu beste izar bat, izar bitzerin izan duena Patxi Ezeita. Eta propagandan zegoen jarrita sorpresa bat genukara. Eta hau da gure sorpresa, gaurko sorpresa. Baina gurekin dago ere bai Mikel Peña. Eta Mikel Peña da izar ere bai, igual izar gaztea izango da, baina batek daki zer lortuko duen. Kaixo Mikel Peña. Berak egingo du, guk hitz egiten dugun betartean, kontatuko digu zer dagoen egiten. Azteko igual, hasiko zarazu kontatzen, zer prestatuko diguzu. Ez dakit nondik. Arratzaldu guzti horrein egin dugun ezko da Perretxiko pintxo bat. Proposatu Patxik, eta sasoia denez, Perretxikoak gaztatuko ditugu. Horretarako, lekin behar duzue Perretxikoak zukalatzeko, horrena da, eskulpina kurtzea, zaporea mantentzeko eta labana ez da beharrezkoa. Orduan hori, potxatuko ditugu bizkat, gulek entzeko, eta ero, horrengo diak osoa ja gaztatuko dizugu. Zalantza, garbitzen dira, lehenago urez pasatzen duzu edo ez? Ura pasatzen baduzu, zapore asko tritzen da. Ezitasun hartzen dute, hasi, horrena da ez, trapo, guztita. Ezko guztita? Baina, alere Patxik, Patxiren errezeta da, ba? Bueno, hau da gaurko errezeta, baina ez zuen lehenago, zuen arreta behatu. Ikusi duzu hemen, boligrafo bat duzuela, eta hemen, paperezko, pilota edo hau zapia. Zertarako, idazteko gaur sentitzen duzuela. Bukaeran, azterketa, poema bat. Zergatik, baina web orrialdean dago jarrita lehiaketa bat dagoela, eta lehiaketa da, hau zapietan, idaztea poema bat.
Gero oso gazala, gorde behar duzue, baina argazki bat atera, eta igo behar duzue, bueno, web horrian gazatu, eta hor daude zetasun guztia. Así que igual, hemendik ateratzen da zari bat, ez aspektu, una puntatzen, sentitzen duzuna, pentsatzen duzuna. I bueno, hemen Patxi, hemen nire lagur, gure bi izarrak, notik hasi zinen. Patxi, nola hasi zinen zurukatzen nondik etortzen zain? Bueno, dago guztiek. Nondik datorkidan sukaldatzea, nik uste dut datorkira da jatun ona naizenetik. Eta nire izaeratik. Nik ez nuen ez lortu genuen aiton bat, egun da 40 kilotik gora zena eta oso handizama da, eta dozena eta erdia gautza jateko ez zuen problema. Orduan, norbaitetik badatortxik jatun hori izatea. Eta nik uste dut hortik. Naiz, familia numerosa, anai asko ditut, eta, nire etxean, nire amak sukaldatzen du, orain ez du sukaldatzen zuen, famili haundi bat entzak. Gero zuen gainea, zituen, kale bateko zirenak, aizpa, zituen koñatak, monjak, eta haiek etortzen zirenean, txikian nintzela, sukaldean, gautxokoak egingo ditugu, edo txutxitoak, edo haiekin egizatzen. Eta nire anaiak, batzuek hortik bere denborak hartu eta horten zirenean, nire beraiekin saltzea zerazten nintzen. Eta pizkana hotzik, nire aitak biharko dutela sukaldaritza ikastera. Nora, esan beharko eskola bukatu dituenean, nire anaiak, nire aita papergintzan ekintzen lanen, nire anaiak ere bai, nire anai hilduak, eta esan zidaten, zu sukaldean nire anaiak bokata bat hartzen zutenean koizoarekin edo txokolatearekin, nik zata ginatzen nuen eta tortilla txortegin edo udaiak egitu edo nire bokata hori aurra nintzela. Zintzen, sukaldaritza, zertera lerpetetu. Guztia sukaldean zartuta, hortik azmin. Kabiatu ninduten trailetara Javierrera, Nafarroara, Javierrera. Orduan zen seminario bat, baina nire bilan guztiraten sukaldean zen abaiz bat, hola gaztei erakusten ziena sukaldaritzan sukaldeko lanak egiten. Jo bazuen beste abaiz lagun bat, oso zagunean lan guztian, bilionak ez daudean lan guztitik, eta prestatzen zituenean ikasleak, kontaktua zeukan eta bihatzen zituen hortik eta. Nik ez duen izan suerte hori, zergatik traileri alatan keldua zen eta nik bukatzerako bera. Nik hortik aurrera nire bizimodua ostalaritzara sartu nintzenean, salto handi ematen da sokaldetik eta sokaldaritzatik ostalaritzara, alde handia dago. Hortik entzera urte asko egin ditut, baina ez da. Esateko duen. Miren, literaturarekin, nola azitzen? Bueno, begira, literaturarekin nik uste dut arkatza manejatzen ikasen nuenetik. Baina, hori dena ez da atzera joaten ez da. Eta nire arrasto arkeologikoa, lehenengo arrasto arkeologikoa aurkitu nuen nire aita izenean. Aita izenean, etxeko garbiketak eta gauzak egia esaten dira, gauzak erretiratu eta bat. Eta pastelekuan topatu nuen kaja bat, eta kaja horren barruan, hainbat gauza, horien artean pipa pakete bat, handia, paper zuri batean batuta. Eta esan duen baina zer izan dut horretan nire gurasoek pipa pakete bat. Eta orduan, paperaken duenean, ikusi nuen, folio zuria zela eta bertan idatzita zegoela poema bat nire amarentzat. 1991an, poema kursia, 9 urteko ume batek idaz dezakeen poema, gaztelaniaz,
Seguk orduan, naiz eta euskera etxean izan eta kalean, ikasketetako hizkuntza gaztelania zen, eta gure etorkizunerako hizkuntza ere ustez gaztelania izango zen, prestitio den hizkuntza eta kulturari hizkuntza zelako. Eta orduan, ikusi nuenean poema hori esan nuen, hain txikitatik, baldin nuen nire sentimentuak edo nire amari omenaldi bat egiteko gogoa idatzi zaridazteko premia, hor dago agian, gerora bihurtu nahi zen idazlearen zorkila edo hasiera, ezta? Orduan hori da, daukadan lehenengo proba edo, eta gero, nera bezaroan, 14 urterekin, gogoratzen naiz, nire lagunek udako porretan dut egiten zituztela oso plan dinamikoak. Hartu bizikletak eta joko gara alboko herrira, eta beroan pilotan ibiliko gara, eta bero indirik eta planak egunero ziren multikilola egiteko, eta hori niretzania lehenengo astean lerren garatzen nintzen, eta etxean, benetan nahiago izaten nuen, etxean geratu, aizitak egindako edurrezko idazmai batean, nire irudimenarekin jolasten eta nire lagunentzako ikuinak idazten. Horrek ez du esan nahi friki bat nintzenik, horrek ez du esan nahi bakarra bezalean nintzenik eta etxean isolatut egoten nintzenik, baina ni benetan plazera hartzen duen nire kezkak edo nire tristurak edo nire ilusioa paperari kontatuta. Ze han mailan jartzen zen direnago. Eta gero, ariketa idatzi horien eta horien eta gero, maitik, behikitzen zen direnago, beste direnago bat zen, aldunduagoa, bere buruak eskaratu beto ezagutzen zuena, eta munduan jokatzeko ere erramenta bat erabiltzen zuena. Zikitatik. Eta agira, zukaldatzea, zukaldatzen duzu, zukaldarien azara? Kontra esan handia daukat, patxiko oso ondo esan du, eta ikustu, egia hori, eguneko, betetzen dela, ezta? Jatea gustatzen da zaizu, zukaldatzea ere gustatzen zaizu, baina ditu, nik egia esan da du. Niri plater aurrean ekin bai da zuen, zoriontzua naiz. Benetan, zoriontzua naiz, aurrean plater bat baina ez badira barrukiak, ez badira tripotxak, ez badira gaztelaniaz bizteraz izaten den hori, ezta? Edo nina, horrako gauzak enduta, benetan izaten dut eta benetan. Humorea ere aldakiten zait, bizipoza etortzen zait, jaten dudanean. Baina aldiz, ez naiz bat ere prestua sukalderako. Eta zergatik, hori, denbora ematen eskatzen duelako. Denbora eskatzen du, mimoa eskatzen du, arreta eskatzen du, dendara edo azokara joan behar duzu produkturik onenak erostera, eta zer pasatzen zen niri? Baina nire denbora guztia nahi dudala idazteko. Eta irakurtzeko orduan ez dit konpensatzen. Baina zukaldea nik badaki poema bat irakurri dudalako erabiltzen duzula idazteko. Bai, zukaldea beti izan da, nire ibilbide poetikoan beti izan da erreindikazio bat edo aldarrikapen bat, ez da. Nire hasieretatik saiatu naiz emakumeentzako transmisio gunea izan den txoko hori berbalorizatzen. Ze askotan emakumeek erabilitakoa izan delako, lau hormarteko gunea izan delako, ez zaio eman garrantzirik sukaldeari. Baina nik uste dut sukaldea izan daitekeela Virginia Woolfen esaldiari keinu bat eginez, sukaldea ere izan daitekeela norberarena. Eta niretzat izan da, nik askotan idatzi dut sukaldean, eta sukaldeak behin eta berriz agertzen da. Sukaldeak idazten ari naiz makarroia degoz bitartean. Handik 10 urteko liburu batean, sukaldean idazten jarraitzen du makarroiak eta hitzak degoz bitartean. Edo zer dino isiltasunez idazten ari, sukaldean idazten ari den emakume honek, ezta? Niretzat sukaldea da laborategi bat, baina ez elikagaiekin lan egiteko, baizik eta norberaren gertaerekin, emozioekin, sentimentuekin, motivazio ideologikoekin, eta abarrez. Orduan,
nik inoiz imaginatu dut, sukaldean, nire errezetak egiten nabilela, eta jake hau ipini didazun, zer dinoztazu irakurtzeko, irakurriko dut. Geranioaren mini poetika dauka izena poema honek. Geranioa simbolo bat da, baina elementu erreala ere bai ez da. Etxe aldatu nintzenean, banatu eta gero, geranio bat eraman nuen gizakoa, zegoen, badakizu ezelakoa diren geranioak, baina ur pizkatxo bat botata, ur gutxirekin laster loratzen dira eta oso eskerronekoa dira. Eta orduan hemen komentatzen dut zein den gutxi gora bera nire errezeta poesia egiteko resistentziaren simboloa den geranio horren argitan edo, bai? Geranioaren mini poetika. Jarraitzen dut sukaldean idazten makarroiak edo hitzak egosi bitartean. Beste etxe batean, geranio bat lehioan. Zurtoinak esku bat irudi zerbaiten eske. Gertaerak paper mozkin bihurtu zaizkit. Tentuz sailkatzen ditut, urrun galdurik begirada. Baina zer esango dizut minaz, zuk zer dinozu? Minaren amuak tenk egiten dit zamatik. Trantze horretan aitortzen dizut dena, magal mina eta argidura eta bitzaren loreak. Mezuei koipea kentzen diardut labanaz. Alferkin kaliatik libratu nahirik ahotsa. Badut erritmoaren zena, xehetasunekiko joek. Irudietarako gustua, emozioaz gogoetatzeko xerea. Zer dinoztazu oroar emaitzaz? Ezadazu, benetako bizitza, nahikoa den benetako poesia egiteko. Patxi, kasu, sukaldatzen duzun bitartean, zertan pentsatzen duzu? Nola sortzen dituzu zure txarrak? Piloterak, lehendabizi izango dut, Mireni gustatzen zaiona, niri ere asko gustatzen zaila. Seri eta aurrean jartzen didatenean niri platertxoak jateko, ere bai asko gertatzen daite. Baina, sukaldean, sukaldari batek nortasunetik ekartzen duela uste dut, sukaldatzen duenean eta sukaldaritzako plater berriak egiteko, edo nola egin, edo nola hori dana, nik uste dut hasiera-hasieratik ezagutu egin behar dituzula produktuak, gauzak, saltsak, nola aldatu, nola egin, adibidez, jarriko dizuetera. Zer bat, gaur egin behar dugun egiten ari den plater hori, xixak, beti jaten ditugu adibidez hemen Araban, bertako produktu bat dena, beti arrautzarekin nazita ez da, klasiko bat eta oso goxoa dena, eta askotan jaten dena. Hortik atera nahi bat duzu, gaur probatuko dugu plater bat. Arrautz naziarekin ez da ikusirik ez daukana, baina aldi berean arrautza daramana, xixak daramana, eta ezer gehiago, egingo dugu indabizi xixak salteatu, salteatu, irugiak eskatekin, puritano bat edo oso berezia den persona bat dago, esango du xixai ezai botatzen irugiarrea. Platera hori egiteko, Mikelekin lehen hortan jardun naiz, eta esan diot, nik botatzen diot irugiarrea edo botatzen diot baratxuria, baina xixa horiek ez dute saborea aurkidea, baratxuri horrek ez du gainditu behar xixan saborea, eta ez da irugiarreak ere. Behar du bere saborea handitzeko edo indartzeko, neurrian eta bertzaio. Xixa horiek salteatu ditugu, orain arroza gainera botako gainioke, egingo genduke nazi bat ez da, baina egingo dugu ontzian jarriko ditugu xixa horiek, azpian, gero dauzkago arrotzak labean daude, bakorean egosita, eta jarriko ditugu gainean arrotzo bat, xixa horiek, eta gainetik egin dugu xixakin krema bat.
krema bat egin dugu, eta krema hori sartuko dugu sifoian. Han ikusten dituzue ontzi batzuk, hor sartuko dugu krema hori. Sartuko diogu CO2, haizea sartuko diogu, eta aterako da espuma bezala. Arrautza horren gainetik jarriko dugu krema hori, eta krema horren gainean jarriko ditugu hemen xerratuta dauzkagu xisak, xisak eta berriro xisak. Eta gainetik jarriko duzkigu, hiru edo lau xerra gordinik, apur batekin, eta dira arrautzak eta xisak, baina daukete zer ikusirik xisak eta arrautza nazio dut. Xisak eta arrautza. Nundik datoren Marieli galdetu dian hori, aldaketa, ez zer egin nahi duzu, nola egin nahi duzu, pesatzen ez da, krema bat egiten badut, pizkana, zatika, nola egin eta pensatzen duzunean, platera montatu egin behar da, eta montatu daiteke, plate zabal batean, estu batean, luze batean, atu batean, aperitibo gisa egiteko, pentsatu dugu, kopatxo batean, edo baskotxo batean hartzea. Izan egitzake, nik sukaldatzen dudanean, pensatzen nola egin, eta nolik etortzen zaidan inspirazio hori, hortik ateratzen dut. Pensatzen beti, nortasunetik nola egin produktua aldatu gara. Hori izan hori izake, nik uste dut oso berta garrantzitsu esan duzula, ez da? Ze zuek, sukaldariok laborategia duzue sukaldea, eta hor, zuen erronkak zerbait ezberdin egitea da. Nahiz eta oso ondoak epini duzun adibidearen bitartez, arrautzak eta zisak, baina era desberdin batean. Eta nik aldorretatik antzekotasuna ikusten dut gure lanarekin. Zein da edozein sortzailerentzat, eta nire kasko giza zein da nire erronka, nire sukalde linguistiko horretan. Niretzat ere, zerbait berria asmatzea, edo zerbait berritzailea. Gure ametsik handiena, edo helmuga handiena da, hain zuzen ere, betiko hitzak erabiltzea zentzu berri batekin. Orduan, alde horretatik ikusten dute badagoela antzekotasunik. Proposatuko nionean nire lagunea beri ekitaldi hau, baiet izan zuen berehala, baina gauza berri bat zen. Eta suposatu dio lan bat, porque ikerketa egin du, lanen artean kontatu. Egin du master batia. Ez master bat ez egin dudan ikusi, karritu mantelitu erkoduko paperak. Ze bestera ez zitzaidan kabitzen, idatzi nahi nuen guztia, ez da. Elizak esan zidan ditu, ze idea hon daukat eta ziritzen zezoa, primerakoa. Janariak artean badago, nire horrela noa. Eta esan nion, nik uste dut zerbait halko dudala kontatu ze, badaukadaz, sukaldeari buruzko poema, eta lehen irakurritu bat, baina gainera, badakit makarroi buruzko poema bat ere idatzi nuela aspaldi. Ustot hori izan zela esan nizula, ez da? Eta orduan, hasi nintzen esan nuen, ira zenbat elikagai, makarroietatik aparte, ikusten da hor nire doteak, ez da? Makarroiak prestatzeko umeari taperrean txikitan eramateko ondartzara, ez da? Horrekoak dira makarroi pamatuak, umearentzako makarroiak. Eta esan nuen, ia, zerretat egingo dut, eta hartu nituen nire batez ere 3 poema liburu, azken 20 urteetan 3 poema liburu idatzi ditut beste gauza batzuen artean, eta atera zain, harrituta geratu nintzen eta barregure ematen zidan, despensa bat daukat, despensa poetiko bat, eta baimena esan eskatu nion gizari esan ez, mesedez, utzi esaten, zenbat elikagai agertzen diren nire poemetan, ni neuderatu nintzen harrituta. Eta arrisku hartuko dut zuek pizkaban nekarazteko, baina ezin dut gogoari utzi, zeberetan gogoa ematen dit, zure jatetxera joan,
Eta zerbitzariaren egiteko, hasteko hau daukagu, postretan hau, así que, pazientzia pizkatxo bat mesedez, ze gero merezi du nire ustez komentatzea zergatik elikagai batzuk eta ez beste batzuk poesian, bai? Bueno, hasteko daukagu. Plater nagusietan edo, salda, baina salda izan daiteke kontsolazio salda edo biosminaren salda epela. Gatza, makarroiak, ogitartekoak, aragiak, noski, sexugrina eta karnalitatearen ikurra, ogia, zizkamizka, kasukrea, arrautzakain bateratara, arrautza naskia eta huevos mimosa amak egiten zituen, arrautza egosiak, atunez larrubeteak, tomate saltzata, kroketak, tripakiak, sopa, perretxiko tortilla, baratxuria, marmitakoa, pintxoak, hildak, barazkiak, palomitak, arrainetan, langostinoak, arrainen ardiak, ostrak, izokina, txibia, muskuluak, magurioak, amuarraina eta otarrainak. Plater nagusietan, postreetara joan ezkero, fruta pila bat agertzen da nire poetikan, baina fruten artean zailkapet bat dago, fruitu mamitzuak eta fruitu lehorrak. Fruitu mamitzuetan, laranja, matza, sagarra, gereziak, gerezien artean txori gereziak eta anpolaiak, garangorriak, marrudiak, masustas, limoiak, mertxikak, irasagarra, kiwiak, ahabiak, mingrana edo granada, angurria edo sandia, pikuak, eta frutu lehorretan, almendrak, intxaurrak, pizka bat galdu naiz, baina postreak. Nata eta intxaurrak, maspasa eta ronesko izokia, suflea, gindak, flanak, bizkotxoa, kompota, jogurta, ostopila edo jaldrea, jengibre krema, tarta, ikomelatuak, konfiteak, pastelak, kafea, kopa eta puruak. Edateko, edari naturalak, ura, izan daiteke ur bedinkatua, edo metalura. Ardotan, nire edari izarra da, ardoa, zuria, xerri ardoa, ardo negarra eta brikeko ardoa. Tea ere bai, kalimotxoa, esnea, amaren esnea, esnea, mistela, gintonika, zitroiuna tequila eta tila zikutarekin. Eta infusioetan, daia bukatuko du, infusioetan kamamila, anis belarra, menta, lavanda, erromeroa, albaka, linazia, bueno, eta listo. Eta ez dut esango gehiago, ze menajea ere badaukar, otorduak ere badauzkat, ekintzak ere badauzkat, eta ni neu eraten naiz harrituta izaten dut. Nik badaukate rolloren bat gastronomiarekin hain beste gauza paperera ekartzen. Bai, nik esango nuke rollo baino gehiago izango dela bizio pizkabat, ezta? Gauza horien denak sartzeko bere guztuetan, eta esan du antzat gauza gehiago gauzkela. Gauza asko. Bueno, nik adibidez, horretzapenak aditut txikitan, ez da, goizean autobus hartu behartzen etxetik eskolara bateko, eta zortzitan autobus hartu, eta eguardian ordu bat erdi arte, osariarekin bakarrik, dauket horretzapen bat, txera sartzen nintzenean, batia jarrita zegoen, baserri zen, Euskal Irratian egiten zuen tipo jator bat, eta Euskararen munduan, eta baserriko munduan, eta herri munduan programa oso berezia zuena. Eta horretzapen hori daukat, irratia piztuta baserri entzuten, eta eskailetan gorean joan hainean sukaldera sartu baino leheno, baratxuri errearen usaina. Horietan, baratxuri errea esaten zaio, Babarra nahi dutatzen zein, horretzapen hori dauket, eta dauket plater bat hortiken atelatzena. Nire amaren babarraren zatik atelatzena, sisakik gertatzen dena, ez da babarronak beti babarro.
Babarronak lekak gehiago egosita, gutxiago egosita. Eta, bueno, egin duen ere bai, liburu batean dago plater hori. Nire amari gustatzen zitzaion Babarronak egitea beti oso egosita. Bueno, bazuen zergatia, ez da? Sukaldean goizean sua piztu, txapa piztu, eta junbeatzen bere ikuiuko lanak egitera, edo badatzera, edo beste ekintza batzuk arropa egitzera, edo etxea egitzera, gauza egitea. Orduan, esaten da, oain esaten da, kozina baja temperatura, ez da? Berak egiten zuen sartu, eta Babarronak egiten zuen, baja temperatura, baina beraiek bakarrik igozten zirelako, ez da? Sutondoan, orduak eta orduan, berri retortzen zenean, guardian gozatu, eta berri hori berrea, eta hortik ateratzen zenean plater bat Babarro krema. Baina ez txetuta eta ez kure eginda, zaizik eta behar zuena baino ur gehiago gota, eta behar zuena baino ordu gehiago egosi. Eta orduan, Babarronak egiten ziren desegin, eta bakarrik egiten duena da, txino batetik pasa eta krema hori. Gelditzen zen kolor hori galdu gabe, krema hutsa. Gero zer jartzen genion, horrenai, askotan azta. Juliana, egosi egin bidarrean, egiten duen zategin batean, hori hori muskat zateatu, eta hori gero egiten dituen, este osagaiak ez da, esaten dena, edo zaten zaien ez da, irubiarrea, txerriankak, lehen izan duzu, ez izula gustatzen, baina nire amak bazuen hortarako abildade bat eta horrein izan duzu. Horiek egosi, zatitu eta arotxo batean jarri. Azpian jarri txerriankak eta belarriak eta zatituta oso txikitu. Gero aza jartzen duen eta ingurutik botatzen nion krema hori. Jartzen izkion hogi erretxo batzuk, eta bueno, zen Babarron plater bat, baina ezberdina ez da, goizu kaldaritzakoa edo ditzintzailena ez da, egoan agaten dena. Eta, ez esaten dut. Mikeli galetuko digu nola doan, segiten ari den. Eta zer modu dut. Horrein egiten ari duguna da, lehen esan bezala, eskumarekin bukatzen ari dugu gara platerra. Lehen azaldu behar dugu, ze motatako teknika erabili dugun garautza agosteko. Egin dugun baja temperatura esaten ari duenez, baina ekin hor duzue arratzak bi parte dituela, ez? Gorringoa eta zoringoa. Zoringoa, 70 gradutan kuajatzen da, ez? Proteina desenatu bezitzen da eta koagulatzen da. Gorringoa, ere, 78 gradutan. Orduan, egin duguna izan da, 74 gradutan, sukalatzea. Horrekin zer hortzen dugu, zoringoa egostea, baina gorringoa dena eguntura horrek ematen duena arrotzari, usabilidad edo ematen duena, ez dago sukalatuta. Eta espero dugu, ikusten baduzu pixkat liga badagoela, da horregatik, ez dagoela kompletamente sukalatuta, ezik eta pixkat egundura hori emateko zegoa, bale? Eta hori, bukatzen ari dugu eskumarekin, orain botan ditu zizaz zarrituta, gatz pixkat, eta ja, barantuko ditu ikusten dituela gozo besteak hortik, ez? Asi hori. Bai, txura nada, seguro que bai. Zuk ama aipatu duzu, ama izan duzu pizkat eredu edo referente hasiera batean, ezta? Gure etxean ez, gure etxean amak, beti esaten zuen, nik ez dakit kosinaten. Nik ez dakit, nire lagunak beti David trukartzen den artean. Claro, nik ulertzen duen ama, ze amak dendatxo bat zeukan, nekeition, arroparen eta etxeko gauzak, piztarak eta eskatzeko trapuak eta horreko gauza saltzeko dendatxo bat, eta etxean ama eta iseko bat ere bizi ziren, eta orduan haiek arduratzen ziren etxearen intendentziaz nolabait esateko. Nire amak zeukan
hiru plater, bueno, begira, nire zaletasuna, ez dut ikasi horiek egiten ere ez da, eta esaten dut, nire seme gaixoa, amak ez du sekula mimatu triparen bitartez ez, baina amak egiten zuen oso ondo morrosko esaten zion bizkotxoa. Gure etxean morrosko esaten genion bizkotxoari esan tarta fina, ez? Bueno, natarekin, batzuetan mermelada sartuta, dolesne gainarekin eginda, gurina eta baina bueno, hori izan amak egiten zuen. Morrosko, kroketak, arabixe guarekin, bai? Txarikia eta txerrikia nahaztuta, oso. Eta flana. Hori, eta hori mimosa, lehen esan dudan hori oso izan behi. Ze, klaro, berak gainera bazeukan beste kompetentzia handia zeukan, nire aita zen sukaldari hona. Aita itsasgizona izan da, gazte-gaztetatik itsasontzietan ibilita, ikasi zuen etxeko edozein lan egiten, baina gainera asko gustatzen zitzaion, batez ere arraina prestatzea ez da. Eta, bueno, berenkatua bere platerak, iganteren batean, bere txipiroiei, mila bidar esaten espazenien, ederra gorik ezin, aita zen konforme geratzen, ez? Bere platerak ziren, txipiroia, edozein arrain, batzuetan animatzen zen lotza edo lakoa jartzera, ez da? Baina batez ere itsasoarekin zerikusia zeukaten elikagaiak eta horrelakoa, bai? Saltzeroa zen aita eta saltzazalea, lantxarea. Bueno, esan duzko arrainak, baina arrainak, esan duen arrainak dira, itxasoko eta txibiak eta sukaldaritza altuko produktuekin egiten zera. Gero sentimentua sukaldean, adibidez, aria jo nintzeit, nire amak batzuen adibidez, hainbeste seme izanik, danak ez ginen jatunak, batzuk ezertzen ziren, gutxio gustatzen zitzaizkigun gauza batzuk, edo adibidez, odolesteak edo odolkiak ez da, ni Gipuzkoarra naiz eta Gipuzkoan egiten dire, berdurarekin, ez da, porno eta tikurarekin, eta egosita. Eta ni gogoratzen txikian itzala ez zaizki gara gustatzen. Oso belakak iruditzen zitzaizkidan eta nuen izeba bat, nire ama, nire beste anaiaren bat jaiota, eta amatzegoenean, izeba akortzen zen eta berak jartzen zuenen anarek baterean jan egin behar zen. Gogoratzen dut, sentimentu aldetik ez da, ez nuela odolkia jan, eta segi eskola, autobusa dator eta segi eskola. Arratsaldean etorri nintzanean, gozez, guardian gutxi janduelako, nire bokatatxoa, eta zerretzea jarteko asmoz, horrekitzen nuen platerean, guardian ez dinen odolkia ez da. Eta sentimentu aldetik, amak bazuen hori, sentimentu hori sukaldatzen, guri guztat bizak ez dugun. Osea, odolkiak ez ezkizu egosita gustatzen, labean erriko ditut. Labean erre, ondo txigortu, eta orduan hasi nintzen odolkiak jaten. Eta sentimentu horrekin pasatzen, eta hori niretzako gauzu berezik. Eta nire zenekin gertatu zain, nire berdurak ez ezki gustatzen, edo nire mazteak sukaldatzen zuenean, ez ezkien gustatzen, baina, atera histori bat edo errezetatxo bat, ez dakit nola gehiago sukaldatuta, edo krema bat zartean sartuta, edo beste sentimentu batekin guztak egiten. Eta hortik enrortzu ditut gauza asko. Eta, nire sukaldateko estiloa hori da. Zerret berezia egin, jendea gustatzeko. Poesia eta gastronomia zen. Errezeta bat, kontatzen duzun pentsatzen ari naiz, poema bat. Badut adibidez liburuarekin eta sukaldearekin nire eta adibidez ez zen sukaldatzen zerbea, ez zekin sukaldatzen ez zen. Gerra garaian tokatu zitzaion gerrara joatea, eta gero tuberkulosia pasa zuen, eta egon zen sanatorio baten denbora asko, eta asko irakusteko denbora izan zuen, eta
beratzen, nire ama kanpoko lanaren bat egitera joaten zenean, usten zuen heltzea, eta esaten zion, niretzak Hilari izan zuen eta esaten zen. Hilario, tresnea egoten dago eta kutsara pitxin nastu pixka bat edo zerbait, eta etortzen zen nire ama eta nire aitak dozen erdi bat horri pasako ziziduen, baina arrotesnea antzegoen mobitu ere egin gabe. Baina ez da biztut da esan, orduan, ikusten da, alderantzik eta baten sentimentua eta bestearen. Bueno, ez dakia guztio bat, guk ez? Bueno, idatzi guztio. Bueno, nik egia jarri ditue eta orain ez itxaron hartu gehiena eta gastatu, ezta? Zerri jango dugu gurnean? Idatzi beharko ditue, ze sentimentu sumatzen dizuten egin duenak edo pentsatu duenak. Kaseari zein euskera Zabeltzeko partzen dugu. Hola esan da, orain dena jaten dugu, zer tokatzen zaigun, zer tokatzen dugu bateria. Mikel, sola garria. Mikel ere enologa da, bai? Igual? Ardoan ikutu zerbait? Bueno, gaur ez dut eskerrak eman. Azteko eleik hori, grupo eleiko laguntzen dugu aurten poeta maiatzari, merkatuari, baina baigorriko ardoari, negu itxuria zer izena duen, beharko fermentado. Ez du izenik, zeratzen ikusten ari ardatzu geratzen ari zaretela. Bueno, buruz kontatuko dugu zure? Bueno, ardoa daztatzeko hiru teknika badago, ez? Lehena da, antzekotasuneko uztarketa. Dela, ardoa, bere zaporearen antzeko osare batekin maridatzea, ez? Maridatzea edo uztarketa egitea. Bestea da, kontrako zapore batekin maridatzea. Eta azkena da, eskualdeko edo hurbiltasuneko osagaiekin maridatzea. Orduan, ze uste duzue dela poesia eta janaria maridatzea? Kontrakoa, berdintasuna, eskualdekoa? Notarako. Bueno, nik esan duke, dana uztartzen dela, eta Kanariaren aurrean, beste norbaiti liguratu nahi bat dintzu edo gombidatzen duzu jatera, edo poste batera, edo zerbait, edari bat osoa jartzera, jateraren aurrean oso zen da elkarrizketa edo elkarrizketa goxo bat, ez da, horrek erakartzen du, ez da, gogo hori, gara pensatzen dut. Uztarketa uste dut kontua dela, nik behin ipuin batean idatzi nuen lagunarte gozoan nagoenean eta gainera mai gozo baten aurrean konfidentziarako uholdea erazten zaitala barruan, ez da? Nik uste dute janari honak eta otordu giro on batekoak laguntzen digutela
gure harremanetan sakontzen, eta hori konfidentziak partekatzen eta zer janari, nik uste zentzu horretan edozein janarik balio dezakeela. Baina edozein janarik konprobatu dut ez duela balio poesigintzarako. Igual, sukaldean esperimentatzeko interesgarria da edozerekin probatzea. Baina nire zerrenda egin eta gero ikusi duzu gutxi gora berandu nindora doan, ondorio bat ere iritsi naiz. Elikagai batzuk ez direla bat ere poetikoak. Zer gertatzen da? Adibidez, frutak erabiltzen ditugunean, erotismoa dirazteko, ezta? Edo hedonismoa, ardoarekin eta sentsualtasuna. Klaro, hor badago esparru bat, zeinetan muga bat pasatzen baldin baduzu, ja groseriaren edo pornografiaren eremuan sartzen zaren. Adibidez, eta hori burura etorri zait odolkiak aipatu dituzunean. Klaro, poema batean oso zaila da odolkiak topatzea, edo txorizoa topatzea, edo txirlak topatzea. Beste konnotazio herrikoiagoak, igual bertsolaritzarenak ere bai jasotzen dituzte, baina igual ez dira hain finak esan dezagun, ezta? Eta honetaz, lagun batekin berbetan lehenguan esan nik barazkiak olan generalean ipindut barazkiak, baina nola ipiniko dut porrua, nola ipiniko dut azalorea, nola ipiniko dut patata, eta ardo baten aurrean lagun batek esan zidan, bueno, esto egin probarik patata bat geldiro biluzteko. Aizkoarekin. Leitu, ze ondo, horrekin nire bat ematen dut, igual hortik poema bat jaioko da, ezta? Odolkienak horixe ekarri dit badaude, elementu debekatu batzuk, adibidez, niri gehien gustatzen zaidanetakoa, ni oso gustu arruntetakoa naz, baina depre nagoenean, depre edo, pizkate oso nekatuta eta alaitasun puntu bat behar dudanean, eta ez daukat besterik eskura, nik izoskailo betu egiten dut langostino kaja, langostino izostuak, eta dozen erdi langostino, maionesa pilo batekin. Handik ordu betera beste barnaz, ezta? Baina, klaro, langostinoa, segun ze kontestutan, aipatzen dira, baina adibidez, daiazpikoa beste likagarri, zoragarri bat, hori adibidez, basikula ez dute ezain bururatu, baina, hurrengoan, patatarekin zorretan dago. Begira zure, poema batean langostino izta, azpimarratu duen. Bai, oso aspaldiko poema da. Akidurazko harra dauka izen, ez da, bizikidetza batean edo deno dakigu, ez da, bizikidetza naizka albokoarekin ondo konpondu eta albokoa maitatu, beti egoten direla gora berak. Eta orduan, hau idatzi nuen, haserrealdi baten, azazkapen gisa edo, ez da, nire barrua usteko. Orduan, imaginatu nire nagurtazte bat, horixe, bizitzako argilune horietan trebatzen hasita eta nola bilatzen duen bere ahalduntzea. Ez zaude, horregatik desegin dira gure kontu haile guztiak. Burbuiazko arrosario baten antzean egin dute estanda, pump eta pump, hala etxean bezatutako irrikek nola kalean kuskusiaturiko promesek. Dena lehertu denean, aparra jauzira inguruetara. Ahotsak erori dira, hortzi mazpilduetatik nire gainera. Matxinatu egin dira espalo jutzak eta oinak jan dizkidate. Enaiz bezaulkitik higitu ere egin, papera eta boligrafo hartzeko izan ezik. Gau osoa eman dut, monstruak marrastu eta marrastu. Goizaldean, kamamila egoskia prestatu, dutxa hotza hartu eta langostinoak erosi ditu supermerkatuan, itzuliko zaren ala ez, jakiteke. Tolari bat ezak, batzuk esan dituzun gauza horiekin izan.
produktuak, erakargarriak, eta sentimentuak, eta adibidez parejatxo bat, edo elkarri ezagutzen direnean, eta beti izan da, ezta, jatetxe batera, eta zer jatetxe politak egin duzu, do jaten duenean, eske gustatzen zait, asko gustatzen zait, asko. Hor sortzen da sentimentu bat, eta gauza merezi bat. Baina alderantziz, personak ere produktuak bezala gustatzen ez direnean, jatetxea betzai gustatzen, edo eske janaria gure tobakiak ezki gustatzen. Alderantziz ere gertatzen da, ez produktuetan bakarrik, bai personetan. Zaibirela sentimentua gustatzen denean. Begira, hori oso egokia da, hori dinosun, niko horma baten, ziklo honetako aldi bereko edo garai bereko poema guritsua da, ez da, eta ez da sukaldaritzarik aipatzen edo elikagairik aipatzen poema horretan, baina hitz egiten da elkarbizitzaren sama astunaz, eta esaten dut zein da profilaxia isiltasunaren, gaixotasunaren aurka, afari bat jatetxe polit batean, noizean behin, eta pentsamentu alai bat egunon esatean. Edo horrelako ekitaldi bat batera etortzea, etortzea eta etortzea. Bueno, ez dakite zerbait gehiago nahi duzue edo zuek. Ikusten ari naiz, norbait, gutxienez boligrafoa eskuan. Galderarik edo nahi duzue zerbait komentatu. Eskuzarriarena, ez da, hori idaztea, hori pelikuletan ikusi izan dugu, ez da, tejatxoak, elkarri gauzak esaten, gauza politak, eta nik joan beharra duket, juten naiz, eta uste dut, idatzizta hor bukizari batetan, eta uste dizio gauza batzuk, gauza politak, Askotan da, idatzi zerbait ez duzunean paper bat eta hori horrelakoetan. Liderazteko leku. Nik gauzatxo bat komentatu nahi nuen, niri gustatzen zait irakurtzea karta. Zer modan jarri da, poema bat egitea plater bat azaltzeko. Adibidez, hau asmatu dut nik, Leka berdeak udaberriko izararen gainean hodei apardun bilduta. Da? Itzatu da, zera idea eman dizuet, jazteko Kagaia, ditu ikasonetan, oso ez da, jatetxe bateko plateria izan ziteke, baina guk ere poemak idazten ditugunean, elikagaiek balio digute, bai natura deskribatzeko, bai gorputza deskribatzeko, bai sentimentuak deskribatzeko, bai sexu harremanak deskribatzeko, ez da? Adibidez, hori nire investigazio harineketako honetan, topatu ditut, halako gauzak adibidez, ilargi beteari buruz hitz egiterakoan, esatea, hilbete gorria, okarana errea. Eta hor badira olako asoziazio bisualak, irudiaren bidez egiten direnak, nire ustez oso eraginkorrak direnak, ez da. Edo sexu harreman batean, poesian deskribatzerakoan, esatea, jango nituzke algak eta lastoa zure bularrean, ez da. Hori guztiz lotuta dago usaimenarekin, dastamenarekin, ukimenarekin, pizkar mundu zentzorian osoan lortzen da, edo pertsona bat deskribatzerakoan umetan esaten baduzu, ikusi dituen bere paparreko lapak, ez da, une txiki bati buruz, neska koskor bati buruz ari zarenean, elikagaiak dira, nire ustez oso katalogo aberatza, baina konturatu naiz, ona etortzeko orduan. Bueno, ikerketa bat. Eta horretu, ari gara jateaz, janariaz gozatzeaz, baina kontrakoa dago, urteliko mina daukasunean, edo emozionalki gaizki zaudenean,
zer egiten du janariarekin, igual ez da horrein momentu esateko, baina igual oka egiten du, ezta? Minaren minez, etxipenez, edo divertikuluak bizten zaizkigu, ezta? Esan nahi dute, hor badagoela esparru zabala joko handia ematen du elika sukaldaritzak eta bat. Bueno, Mikel, zerbait? Behin entzun nuen, oso interesatzen zela, gastronomia, bost entzumenak batzen duzuen arte bakarra izaten dira, ez? Eta hori, eta niretzat zentzu asko, rekurri gastatu zer. Eta hori, digozako biltzea oso bitera. Pues igual, honekin ja bukatuko dugu. Oso gustora, bueno, utzienez zuei entzuten oso gustora, oso... Espero duzuek ere bat. Galderarik, bukatu poema, argazki bat atera, gorde, eta gero herrialdean begiratu aber nola egin behar den. Bueno, zaria potentea da, afari on baterako. Berreun euro. Bueno, pues, honekin ja bukatuko dugu. Mila esker, etortzeagatik, egingo dut datorren asteartean. Azpaldu duzue, asteartean jende asko baltzen, y bueno, pues la parte como vamos a ir. Bueno, eta mila zen. Vale.